arriskurik gabe. Errespetatzen dugu zure iritzia, merezi duzu mantxo taminez hiltzia. Nik ez dizut sekula jarriko adarri, aukera bat daukazun aldiro bakarrik. Literalki zuzen egiak izaki, bizi nauzurik egiak, ahobiko aurpegiak, ta hitzak ezin ebaki. Eramango zaitugu beti bihotzean, gorpua oztu arteko denbora motzean. Asko estimatzen dut sinzeritatea, ez da okurri